Arraroak pandemia garaiko kontzertuak. Aulkian eserita, berezita, musukoa jantzita, edaririk ez eskuan. Arraroak bai, baina behintzat itzuli dira zuzeneko musika saioak aurrez aurre. Ezer ezin da konparatu horrekin. Streaming bidezko emanaldiei esker eramangarriagoa izan da etxealdia. Bai, ados. Musikariek izugarrizko ahalegina egin zuten Debalde gainera guri musika eskaintzeko. Kontzertuak, bideoklipak, elkarrizketak, denetik kontsumitu dugu, baina bazen garaia oholtza gainean berriz ikusteko eta sentitzeko. Bertan behera gelditu ziren emanaldiak, diskoen aurkezpen birak, jaialdiak, baina musikariak ez dira gelditu, eta bide berriak eta inspirazioa bilatzen jakin dute. Are gehiago, talde eta proiektu berri batzuk sortu dira pandemia bete-betean. Ame Txaranguren eta Ibai Osinaga, egunon? Egunon. Bueno, zuek nola eraman duzue pandemiarena, nola izan da zuen sortze prozesua, gaina disko berri bat, atera duzue, Beltxarga beltza, zoragarria, por cierto. Eta nolako izan da, garai arraro hau zuentzat? Ikuste sortze prozesuan lagundu duela, batean etxean egoteak batez ere, ez? Bakarrik egoteak eta denbora izan dugu nolabait kontzerturik gabe ibiltzeko eta lasai konposatzeko. Baina gero ere aldi berean bostok elkartzeko konplikatua izan da. Baina ez dakit, kantuak egiteko momenturako uste dut ongi etorri zaigula pixkat stand-by egoera batean egotea. Ze askotan hori gertatzen da, kontzertu pila bat dituzu, ez dakit, gauza asko egin behar dituzu, eta ez duzu denbora hartzen lasai kantuak egiteko. Horren alde horretatik, behintzat sortze prozesuan hori lagundu gaitu pixkat. Bai, gero pixkat talde guzti pasazaiena ez, kontzertu asko bertan bera, batzuk igual konfirmatuak, baina jakin gabe azken momentura arte ea aurrera joan ziren, ala ez. Baina, gero ere aipatu izan dugu askotan, ekarri ditu pandemiak ere gauza on batzuk, alde batetik eta igual garrantzitsuena guk nabaritu duguna, da jendea ja ez datorrela kontzertura ez dakit hortik pasatzen delako, edo badagolako kriston festat eta de paso bada zure kontzertura, baizik eta bada zure kontzertura horretara joan nahi duelako espreski, ez? Eta hori nabaritzen da eta eskertzen da. Holtza gainetik ikustea publikoa etorri dela, zu ikustera. Gosea, zegoen? Bai, nik uste dut baietz, baina horrez aparte ere, ez dakit gehiago baloratzen den orain, baina bai publikoak eta ni ere publiko horren barruan nago, ikasi duela beste modu batean ikusten kontzertuak nik uste. Eta agian momentuko zerbait izan da, eta izaten ari da. Gero igual kontzertu normalak etortzen direnean eta igual jendeak berriz aldatzen du txipa eta azten zaio orain arte gertatutakoa. Aizue, Chill Mafia, kaixo? Aupa, kaixo. Zuek pandemia bete-betean sortutako taldea zarete. Beraz, nahiko data markatua, zuen sorrerarako. Zuentzat zer da? Benefizio bat izan da. Bai. Bai, nik uste bai. Bai, azkenean hori, pandemiak ekarri ditu gauza txar asko en plan eta negozio asko en plan han quebrau, pero al parecer, luego Netflix, Amazon han subido, eta guretzat izan da parekoan, nire ustez. Guretzat izan dira bakarrik benefizio. Bai, ze nik uste ere pandemiaren kontuagatik jendean hori zegoela prestago zerbait berri entzuteko edo,
no sé. Eta jendea bat zegoen, mobil enchufau 24/7. Eta go mismo lan egiteko, no? Osa, eskenean, pues es que ez dago ester egiteko, pues, ¿qué vas a hacer? Claro. Ez genokan klaserik ni hostias, en plan, pues, guazen egin musika egitera, lo que sea, yo que sé. Bueno, ni tuve en clase online, pero no fui a ninguna. No me en plan, tú, se acaba el mundo, déjame en paz, ¿sabes? Piperra egitea erraxa izan etzen, ez? Oso. Bai. Bai. Goztina egin, ite fuera. Hoixe, eta, bueno, zuek gainera asko mugitzen zaite sare sozialetan eta interneten eta jendea zegoen hor 24 ordutan, taka, hori zuentzako ere gauza ona, ez? Bai, jode. Osea, bestela ezin da saldu arruntaren kauplak aste batean bazituen 100.000 reprodukzio, osea, eta duela 2 urtetara genuela jo semiteke, osea, vale, yo que sé. No, pero izan zituen 1.000 reprodukzio, osea, jendea bazegoen nire ustez irekiagoa proposamen berrientzat, edo algo así, ¿sabes? Bai. Bai, negarri, eh? Bai, eta ere edozein motako krisialdik betere eramanen du krisialde kultural bat horrekin nik uste, eta hortan nik uste, pues, salió lo nuestro, ¿sabes? Bai, eta sortze prozesua nolako izan da? Zekao, zuek ere zuen gora berak izan ez egituzten, egoera arraroa, egoera berezia... Pues que izan da luzea, no? Osea, en si, uste dut ez zela izan como guazen egitera mistape bat. Osea, ziren abesti asko, eta pues, momentu desberdinetan eginak, y ya está. Abesti bakoitza batzukoan bere sormen prozesua zatokago finko bat, en plan, bai. Sin más. Osea, adibidez da, ez dure kebapa sartu ginen bere logelan, ez dakit, 7 pertsona, eta 4 ordutan egin genuen hori, jakese, sabes? Eta gero atzerrian abestia egin nuen ni letera etxean, eta joan nintzen bere etxera egiteko una base, no sé qué. Osea, abesti bakoitza dauka bere sormen prozesua. Bai, saiatzen gara hainbat probatzen eta ber, que nos va bien, ikin saben, no? Nori buruatzen zaizkio letrak eta nori musika edo deno... Guzti egiten entarik egia zen. Osea, berari gubertzen zaio, berak eta dien musika, agien leitzea eta eta hori un txutxu, y le metes. Pero fuerte, hori, bai. Solo amore da gozo y esperanza, nirekin etorri guai. Iparreta duten nuen baina soilik biztan, hori jokatu nuen eta zuzina saria. Hauxe, du gauze, destinu bezala. Hauxe, du gauze, destinu bezala. Zunitan zaren, zure satisfyer, te hostia egingo nuke nintua. Azeta ole txilmafia eta margaren rollo. Chill Mafia, Iruñerriko musika taldea. Konfinamenduan bete-betean sortutako talde berria. Da, beska, trap, estilo askotako nahasketak. Dena 10 kantuetako mixtape batean atera zuten. Autotunea sutan eta txandala. Eta ikustaldi pila eta pila YouTubeen. Izugarrizko arrakasta. Eta gero kontzertuak nolakoak izan dira, ze karo, hor ere neurriak eta jendea eseri eta distancia. Es que depende del sitio. O sea, toki batzuetan, pues, igual, zalan baziren libreagoak, beste batzuetan gutxiago, baina ongi, o sea, en general, ongi. Azkenean gure kontzertuak ez dira jendea eserita egoteko, sabes? Ez da formato horretzako. Egon dira super guapo, kontzertu asko, nire pasatik dute puta madre eta publikoak gehienetan ere bai. Baina egia da hori ez dela formatu horrentzako, sabes? Osea, así que justo aste honetan eta batzuetan horregatik desmadratzen da gehiago eta batzuetan kentzen diguzkigute kontzertuak eta horrela, baina... Bai, zer egiten dezute moztu? Bai. Bueno, geratu bezen ostiralean adibidez zentralen, que se estaba liando petardísima, eta jarran zuten bueno hasta aquí, sabes? Eta Bilbon ere bai, ya que sé, tío. Pero bueno. Baina, pues es parte nosotros lo pasamos de puta madre, o sea, si chapan el concierto algo bien has hecho. Eso es bueno para el punk, ¿sabes? O sea...
Hoi da, eta kentzen badizute argindarra, pues, segitu kantatzen eta jende hor dago eta jarrai dezala festak, ez? Hoi da. Iso, eta zuen kasuan, zuek disko berria kaleratu duzue, eta horren promozio egitea zailagoa izanen zen, ez da? Aktuaziorik ez, edo aktuazioak lotu eta gero atzera egin beharra, nolakoa izan da hori? Ba, nik uste nuen horrela izan behar zela, baina, igual nire irudipena da, baina aurreko diskoarekin, baina askoz ere edapen handiagoa izan du, aipatu duzu jendearen gosea edo, ez? Baina baita ere medioena. Medioak egon dira pixkat taldeen gainean eta gauza elkarrizketa gehiago izan ditugu, promozio aldetik, bueno, jendeak ere ikasi du sare sozialetan gehiago mugitzen igual, eta jendea adi dago ea zer gertatzen den, ez? Eta kontzertuak hasieran egia da guk bilatu genituela justo disko atera baino lehen, nahi genuen nola bira txiki bat edo prestatu, katakraken hasita eta leku ezberdinetara joanez. Eta gero etorri dira. Eta udaletxe askok erabaki dute adibidez kontzertuak kalean egitea, udaberriko programazio moduko bat sortzea, eta horretan gaude pixkat. Hori egia da, ez da, gu guztiok geldi xamar, baina mugikorrak sutan. Bai. Eta gu ere ez gara oso adituak gauza horietan, ez ditugu bideoklipak egin, ez gara ere sare sozialen oso zale edo ez ditugu modu hola konpulsiboan erabiltzen, baina bai nabaritzen dela jendeak partekatzen dituela gauzak gehiago, bai. Aizue, eta kultura oso garrantzitsua, ezinbestekoa, oso txalotua, konfinamenduan, pandemian, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Zuek sentitzen zarete kulturgileak bezala erdigunean, edo hori espejismo moduko bat izan da? Bai, kultura oso garrantzitsua da, baina hitz hutsetan gelditzen da hori, eta betiko moduan jarraitzen duzue, alduzuen bezala aurrera ateratzen zuen lana, kanpoko laguntza gehiegi gabe. Justo egia da, guri talde moduan orain iritsi zaigula ere pixka bat erapenaren momentu, orduan ere ez dakit ongi konparatzen, ez dakit pandemiak hortan eragin gehiago izan duen ala ez. Egia da, nik nabaritzen dut, ez dela bakarrik izan igual pandemiarekin, baina azken urteetan Euskal Herrian eman dela igual aldaketa bat taldeak kontratatzeko moduan eta gauzak antolatzeko moduan. Uste dut, baloratzen gaituztela musikariak lehen baino pixkat gehiago. Iruditzen zait, nahi nuke hola izatea. Adrián Alegría, kaixo. Kaixo. Bueno, zu musika sortzailea zara, DJ zara, ze moduz joan da pandemia zuretzat? Bueno, egia esan hasieran oso gogorra, nola itxi zuten dena bapatean, karo, guk egiten dugu lan jende aurrean, eta guztiok bezala, bukatu genuen gure aktibitate guztiak, eta hasieran oso momentu gogorrak. Gainera, egun batetik bestera, erori ziren aktuazio guztiak. Bai, gainera, gure sektorea izan zen lehenengo itxi genuenak. Bai, lehenengoak ixten eta azkenak bueltatzen. Hori da. Ze gaueko aisialdiarekin lotuta dagoen guztia oso, jipoitua izan da, eta bada oraindik. Bai, noiz baita, pixkoak kriminalizatuak ez, gure sektorea. Ematen genuen gu baginera problema ez, baina, gutxienez, ematen du ari garela ateratzen. Bai, eta esaten duten bezala berrasmatzen ere bai, ez? Nola egin gauzak, aire zabalean, ez dakit, nola sentitzen zara olako aktuazioetan, arraro? Bueno, egia esan ez, nik ustoko dut kanpo zabalean egitea gauzak. Eta alde batetik, pandemian hori lanaren aldetik ikaragarri izan zen, oso gogorra, ekonomikoki ere bai, imaginatzen dut, ezta? Bai, karo, gure diru sarrera guztiak,
bertan bera gelditu ziren, bai aktuazioak edo klaseak, tailerrak, eta bar, orduan ekonomikoki momentu latzak bizi izan ditugu. Hemen lan guztia bukatu egin zen bapatian, eta horrekin batera noski zuen diru sarrera guztiak, baino ezakit diru laguntzarik erreskaterik izan duzue edo baterez? Baterez, egon da zerbait, gainera, lehenko egunan saiatu nintzen begiratzen, eta bai, bazeuden artistentzako laguntzak, baina oso eskaxak, bai. Estatutik kanpo, beste toki batzuetan, Frantzian, Alemanian edo bestelakoa da egoera, ez? Bai, han baute beste ikuspen bat, eta gehiago laguntzen dituzte gure sektoreko langileak edo artistak, bai. Eta gero irudiak eta bideoak eta hori zure kontua. Bai, baina bai parte hartzen dugu guztiak bideotan. Bai, izan horbaitik badin badauka idea hon bat, izaten du y ya está. Sea de lo que sea. Edizio kontuan igual bai dukadan nik egiten dut nik gehiena, baina gero grabatzeko momentuan, imagínate, etortzen baina tu grabatu behar dugu hau en la cámara de contos, no sé qué. Bai, plan zuzendaritza prozesu hori bideoetan da más común también. O sea, no sé, fiatzen gara guztiotaz. Me fío del gusto de este tío, ¿sabes? Yo qué sé, nada, pero de alguna forma. Bai, eso tenemos parecidos. Onda berean zaudete guztiak. Bai, gutxi gora bera. O sea, es que ezagutzen gara gure artean, orduan azken es como más fácil lan egiten. Xarau diratxe, xarau gari, dimziola, bato kikiratxa dariola. Zertan joan dira mabos mila, honela ziko nahi, gora la mila, butikan gorrai, gora baraka, behera neguri, laboa eta tego, bedinka pena guri, ikimilikimits gigiri, tirri, bukauzo handa Jose Agu, bizi, ikimilikimits gigiri, tirri, bukauzo handa Jose Agu. Chill Mafia, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik, eta gauza hauek kontatzeagatik, gurekin parteak hartzeagatik, eta oso ongi segi, eta segi kantatzen, segi sortzen, segi bizitzen. Agur! Dale. Aizu, eta formatu hau, etorri da gelditzeko. Hau da, igual jendeak publikoak deskubritu du formatu txikiago hau, eta agian lehen etzen joaten olako kontzertuetara, eta orain, zakit, ezagutu du eta gustoko, igual da, izan du. Zakit, ez dut hori pentsatu egia esan. Nik bai uste dudala dena itzultzen denean normaltasunera, bai jendeari momentu batez behintzat ahaztuko zaio lau edo utziko duela pixkat ere alborago normala den bezala, urte eta piko beste formatu batean deus ikusi gabe egon ondotik, horretara joateko gehiago izatea. Baina bai iruditzen zait jende batek deskubritu duela hau ere eta ikusi duela ez dagoela ingaizki kontzertu bat eserita ikustea arratsaldez eta esan behar nuen poterik gabe, baina potearena beti dago ongi, bertan da eseritea. Hori bai, hori lagungarria izaten da, ez da. Eserita, baina eserita modu naturalagoan, ez orain arte bezala, ez da metro terdiko distantziarekin, artifizio horiek espero dugu laster pasatzea. Gainera, gauza horiek ez dira bakarrik publikoaren dako, kaltegarriak, guaiago dago beti kontzertu bat, zure lagunaren ondoan ikustea eta komentatzen joatea. Baina baita holtzan gauden ondako ere, horrek oztu egiten du kontzertua desente. Ez bakarrik distantziarenek, baizik eta ikustea jendea dagoela maskariarekin. Azkenean, holtzatik ere, dependezia aurpegiarekin jartzen jendea, horrek ere mezu bat helarazten dizu. Eta askotan, hori ikusi izan dugu noiz baita igual sentsazioa jendea egon dela superhotz edo super... ez oso eroso, ez dizulako aurpegia ikusten, eta gero kontzertuaren ondotik igual haiekin elkartu, eta hienek esaten, super gustora egon gara, osatzen dugu pila bat, eta horrek ere nahazten du pixkat, edo ematen du ezakit jendea ez erago nahin gustora, eta berez, maskariaren kontua da eta distantziarena. Oso ongi, haizue benetan eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta, suerte hona izan behar nizuen, zuen disko berriarekin, baina, ziztu bizian doa. Izugarrizko diskoa da, beltxarra beltza, eta,
ongi bili, kontzertu pila egin eta segi sortzen. Eskerrik asko. Mil esker. Beraz, alde batetik ekonomikoki eta lanaren aldetikan oso gogorra izan da pandemia, baina bestalde, zemuz sormenaren aldetikan? Bueno, sormenaren aldetikan oso ongi. Pandemia honek eman diguna da denbora guretzako, eta karo, nik adibidez pandemia baino lehen genituen kontzertuta proiektu askotan denbora oso gutxi, eta karo, denborarekin gure proiektu egita forma emateko, musika egiteko, sortzeko eta oso ongi etorri zaigu egia esan. Beraz, ez duzu depresiorik izan edo Nik ez, baina karo, hori oso pertsonala da, igual beste artista bat baita. Etxean ez baduzu etxetikan ateratzen uzten, ezagutzen ditut baita oso gaizki pasa dutenak. Zuk aprobetxatu duzu lan egiteko eta hemen dago emaitza. Bai, ez? Bai. Zer da, Xarma? Xarma, bada nire musika zigilua, orain dela gutxi sortua, pandemian atera eta, gainera lehenengo diskarekin, eta oso pozik gaude, zeren oso baldintza txarretan ateratzen genuen, ez, COVID-a, ez zegoen diska presentaziorik, ez zegoen ez ere egitekorik, baina oso erantzun ona izan du. Hasi zara zuzenekoak egiten honekin? Bai, hasi gara, momentuz kanpoan. Bai, barne aretoetan ezin da oraindikan, ez? Hori da. Eta Atarizabalean bai egiten dituzuela. Hori da, bai. Bai. Aizu, Adrian, eta zuk uste duzu zerbait aldatuko dela pandemia honen ondotikan, ezakit jendearengan edo sortzailengan? Zerbait aldatuko dela? Nik uste dut pandemia ondoren egoera asko hobetuko duela, zen karo, orain egon gara, atera ezin gabe, disfrutatu gabe momentu askotan, ez, dantzatu gabe, eta nik uste dut gogo horiek ikusiko direla ondoren. Gure aktuazioetan eta gure musika ateratzen dugunean, eta nik uste dut jendea egongo dela gogo gehiagorekin. Bai. Eta lan hori ordaintzeko prest ere bai, zekau, pandemia garaian, konfinamenduan batez ere, ia egun egon ginen etxean, kultura konsumitzen duainik. Internet bidez eta... Bai, artista askok oparitu dugu, komila artean, gure sesioak eta gure lanak, momentu gogor horiek aurrera ateratzeko eta jendea animatzeko. Baina, espero dugu orain dena bere normalitatera bueltatzea eta... Hori da. Ikusi dugu zaila den musikari gabe bizitzea, ez? Adibidez. Bai. Eta nola dantzatzen da eserita? Oinekin, jendea... Kostatzen zaio, eserita gelditzea, baina bai, ez dago beste remediorik, eza? Adrian Alegria, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik, eta izu suerte hona izan Xarma proiektu berriarekin. Mila esker, zuei. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazten, musu bat larrunen. Garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina biak. Eta zeinen garrantzitsua den musika. Estatu mailan eta toki askotan entzun genuen 11 aldiz resistire, gogaitu arte. Baina guk hemen gure ereserki propio izan genuen. Zetak taldeak atera zuen zeinen ederra izango den kantua.
1,5 ikustaldi izan zituen interneten. Eta itxaropenerako kantua izan zen, inolako zalantzarik gabe. Zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritako enomenez. Hilo bakamona ezagutzean, aritz bat jaioko da urbasan. Urtekin ohartuko gara, betirako biziko zela. Lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Zeinen